Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Gaur telebista ikusteko modua irauli duen gailu bati buruz hitz egingo dugu. Smart TV. Baina zer da Smart TV bat eta zertarako balio dezake? Ikus dezagun. Smart TV edo telebista adimenduna internetera konektatzen den telebista bat da, eta zure kanal tradizionalak ikusteaz gain aplikazioetara, onlineko edukietara eta streaming zerbitzuetara sar zaitezke. Laburbilduz, telebista bat eta ordenagailu bat gailu bakar batean edukitzea bezala da. Smart TV-ak Wi-Fi edo Ethernet kablearen bidez konektatzen dira internetera eta sistema eragile batekin funtzionatzen dute. Normalean Android izaten da, baina marka batzuek sistema eragile propioa dute, Samsungen kasuan adibidez. Ikus ditzagun Smart TV-en funtzio berezi batzuk. Streaming bidezko hainbat plataformatara sar gaitezke, hala nola Netflix, HBO, Amazon Prime eta eskaintzen dizkiguten telesail eta filmez goza dezakegu. EITB, RTVE, Mitele bezalako kanalen aplikazioak ere deskarga ditzakegu eta nahi dugunean eskaintzen duten edukia nahieran ikusi dezakegu. Telefono bat gehien gogoraratzen digun funtzioa jokoak deskargatzearena da. Jokoak edo entretenimenduzko aplikazioak deskargatu ditzazkegu eta ondoren gure smartphoneen bidez jokatu. Modelo askok laguntzaile virtualak dituzte, hala nola Alexa edo Siri, eta ahotsaren bidez aginduak eman diezazkiekegu. Ábreme Spotify. De acuerdo, abro Spotify. Smart TV-a zure telefonoarekin edo tablet batekin sinkroniza dezakegu eta edukia erraz partekatu. Telebista adimendunik ez baduzu, gogoratu badaudela gailu batzuk zuen telebista Smart TV bihurtzen dutenak. Eta hau da dena gaurkoz. Espero dut bideo honek lagundu zaituela hobeto ulertzen zer den Smart TV bat. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalera harpidetzea. Hurrengora arte.